Dantzan jarri dira euskara ikasle irakasle mintzalagun zein herritarrak asteburu honetan Errenterian. Herrien Lagunako Arsoaldean kantu eta dantza euskara ikaslei egindako omenaldi festaren parte izan da. Mintzagun jaia egin dute herrian. Askotan esaten dugu bai, hainbatek euskara ikasi du, edo euskaltegietan, edo bere gisaka, bere aldetik. Baina ez dugu, iruditzen zaigu ez zela beharraina baloratzen, ez? Eta orduan genuen hori nolabait gizarteratu edo kalera atera. Ikaslek Euskal Herrin lan asko egiten ari dira, meritu handia daukate, eta nolabait, urte guztietako lanari omenaldi bat egin zitzaion, eta aurten lehenengo aldiz Errenterin ospatuko da Mintzagun. Espero dugu urtero egitea jaia. Hain zuzen, Oarsoaldeko eskualdean zehar, urtero herriz herri Mintzagun festa egiteko asmoa dute. Eskualdeko ikasleei hizkuntza erabiltzeko aukerak eskaintzeko sortu zen ekimena. Euskara euskaltegitatik kalera ateratzeko asmoz. Honela, dagoeneko hainbat tailer egin dituzte, argazkigintza, postura egokiak lantzeko tailerra. Asteburuan ordea, lau haizeterak eta Oarsoaldeko euskara batzordeak antolatuta bisita gidatuak egin dituzte lehenik herrian. Errenteriako Udal Euskaltegiko eta Xenpelar AEKako bina ikasle gidatu dituzte. Bisita gidatu egiten ari da emakumea, ikaslea da, bera, eta gaina da, mintzalagun baten aizpa. Eta animatu da antropologo batekin bisita gidatu antolatzea, eta hortan, mintzalagunei horreta beste erabatea irakusten egia. Errenteriaren txokorik kutxunenak erakutsiko dizkigute. Flashmobaren ostean trikipoteoa egin dute herrian zehar. Bertan izan da, Idoia irakaslea bere ikasleekin. Gogorra da, baina esperientzia polita. Finean jendeak esfortzua egiten du, berak esan du, gogorra izan daiteke esfortzua egiten du, baina aldi berean konturatzen dira aurrerapenak egiten du azenean ere, asetu egiten direla beren nahiak. Nire senarra euskeraz hitz egiten du, eta ni esan du, ni nire semearekin ere euskeraz hitz egin behar dut. Behin martxa hartuta, herri bazkaria ere egin dute, paella erraldoi baten bidez. Honetarako Mintzagun zapia erosi behar izan dute. Honekin, bazkariaz gain, eskaintza bereziak izan dituzte bertaratuek. Bazkalondoan, Iñaki Labakak kantaldia eman du. Bera da hain zuzen Flashmobaren doinuaren egilea. Zitzaidan, hemen kantuaren musika jartzea, eta Iñigo Legorburuk jarri zuen hitzak jarri zituen, eta bien arteko fusioa eta dantzari hauen fusioaren bidez, denak ia euskararen inguruan fusionatzen geran. Gazte eta helduek hartu dute parte beraz Mintzagun jaian. Euskaraz hitz egiteko, ikasteko ezakinak, tala. Jolastu nahi dunak aintzakirik ez du, Amalurrak amaizkuntza du beresku, Biek beti izango gaituzte gugertu, Biek beti izango gaituzte. Etxean, kalean, non nahi gertu.